Kaixo eta ongetorriak gaurko saiora. Gaurkoan, etxe hontako kolaboratzaile den Patxi Urrutia izango dugu gurekin platoan. Dena den, lehenago, has gaituzten betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1567ko ekainaren 28an, Peter Paul Rubens pintorea jaio zen. Gainera, 1712an, Jean-Jacques Rousseau idazle eta pentsalari suitzarra jaio zen. Bestalde, ekainaren 28an ere, 1969 urtean, Stonewall-eko gertaerak izan ziren, eta horren omenez ospatzen da urtero mundu osoan gehi harrotasunaren eguna. Eta bukatzeko, 1974ko ekainaren 28an, Unai Iturriaga bertsolari bizkaitarra jaio zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarroako 29 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, positiboen tasa 104%an dago. Osasun departamentuak eskuragarri dauden daten tartea zabaldu du eta malgutu egin du txerto jasotzeko lekuaren aukeraketa. Nafarroko foru ogasunak 209 kakotx 1 milioi itzuli dizkie zergadunei 2020ko errenta kanpainan. Aurren lege berriak aurrek entzunak izateko eta beren nortasunari zein garapenari eragiten dieten erabakiak hartzeko duten eskubidea bermatuko du. Irujo eta Zigudosa kontseilariek bioerregai aurreratuen laborategia aurkeztu dute agoitzen 11 personari lana emateko. Trakasak berrikuntza ezagutza eta aliantza estrategikoak bultzatuko ditu estatuko eta nazioarteko merkatuan lehiakortasuna indartzeko. Iruñeko udalak autismoari buruzko sensibilizazio kontzientziazio eta hezkuntza proiektuan lagunduko du film labur baten bitartez. Zabalik dago epea Miluze programako euskarazko lantegi eta jardueretan izen emateko, 3 eta 11 urte bitarteko aurri zuzenduta dago eta uztailan eta abuztuan eginen da Ciudadelan. Aralarko paisaiaren ikuspegia dinamikoa aldarrikatu du Aierdik, lurraldean bizitzeko eta lan egiteko modu gisa ulertzeko. El legado Uranga en el Museo del Carlismo izeneko aldi baterako erakusketa berria abuztoren 15 arte zabalik egonen da. Nafarroako omenaldia egin die berriro erresuma zaharreko monarkei. Nafarroako artxiboak 1821ko Nafarroako gerrari buruzko erakusketa inauguratu du. Espainia, Frantzia eta Portugalgo artxiboetatik datorren Noaingo batailari buruzko dokumentazio garrantzitsua ikus daiteke. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara orain. Diario de Noticiasekin hasiko gara. COVID-aren urtean, Nafarren online komunikazioak 125% hasi zirela da titularra. Argazkiaren bidez, Asier Martinezek Tokiorako txartela baduela nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroako trans kolektiboak ikusgarritasuna eskatzen duela jasotzen du Noticiasen gaurko azalak. Eta matematikari eta biologoek pandemia hasierako kutsadura zifrak zalantzan jartzen dituztela ere aipatzen du. Bukatzeko, terrorismoaren biktimei omenaldia Bildurekin eta Peperik eta Boxik gabe izan dela jakinarazten du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Nafarroako landak zereal uztari aurre egiten dio kilo gutxiago eta prezio altuagoekin. Argazkian, Asier Martinez Tokiora joanen dela nabarmentzen du. Bestalde, biktimek etako kideen omenaldien amaiera behin eta berriz eskatu dutela aipatzen du egunkari honek. Gai aldatuz, Osasunak Koterekin akordio bat duela jakinarazten du. Eta azkenik, dagoeneko COVID kutsatuen 120%a 20 eta 29 urte bitarteko gazteak direla azpimarratzen du azalean. Gararen azala aztertzera pasako gara. Euskal Herria Baik gesta lortu eta eskuineko zentroa nagusitzen dela dio albiste nagusiak. Eta horretaz gain, atzemandako COVID-19 kasuak 200-tik behera daudela ere nabarmentzen du gaurko egunkari honek. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Iruñeko udalak
Peñetako pankartak lokal publiko batean erakustea zentsuratu egin duela da. Bestalde, gaur, Iruñeko kaleetan LGTBI plus arrotasuna aldarrikatuko dutela ere aipatzen du. Eta azkenik, Nafarroan iragan uztailaz geroztik atzemandako COVID-19 kasu kopururik txikiena registratu dutela nabarmentzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko guraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, astelena, ipar partean giro apur bat nahastuko da eguerditik aurrera. Goizean, leku gehienetan hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, eta hegoaizea mugituko da. Temperatura maksimoak 20-22 gradu ingurura igoko dira, eta pixka bat altuagoak izango dira Nafarroa hegoaldean. Alabaina, eguerdi partean, haizeak ipar mendebaldera egingo du, eta horrekin batera aldaketa batzuk espero ditugu. Hodeiak ugaritu izango dira, batez ere kantauri isurialdean, eta hanemenka zaparrada txikiren bat bota dezake. Gainera, orduek aurrera egin ahala, haizea zakartuko da, eta arratsalde gau partean bolada gogorrekin ibiliko da kostaldetik gertu. Bertan, giroa gainerako lekuetan baino ez atseginagoa izango da. Eta bihar, asteartean, hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Goizaldean eta goizean goiz, haizea oraindik zakari biliko da kostaldetik gertu. Gainera, bertan ez dugu baztertzen tantaren bat edo beste botatzea. Hala ere, egunak aurrera egin ahala, haizea ahultzen joango da, eta eguraldiak egonkortzara egingo du. Gauzak horrela, zeruan hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Egunaren zati handi batean, ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, eta horren eraginez, termometroetan ez da aldaketan handirik espero. Etxe honetako kolaboratzailea den Patxi Urrutia dugu gurekin. Kaixo, Patxi. Kaixo, arratsaldean. Ongi, egun polita dugu, momentuz behintzat, eta, bueno, ez zait iraungo duen, baina dizkitartean aprobetxatu egiten dugu eta gozature bai. Espero dezagun irautea, ez? Bai, daike. Eta gai askorekin zatoz gaur edo? Bueno, gaur nik uste dut badaudela olako gai potolo batzu, non bertzeak ikusteko aukera gehiagia ematen ez dizkigun. Duten adibide, bueno, pues pandemiarena, balearesen ikeslekin gertatutakoa, ezbestak, adibidez baztanen aizkungo eta erratzuko bestak izaten dire orai San Juan eta San Pedrotan, gara, orain inguruan, pues ezbestak, zerbait agertzen badirudi zerbait egiten dela, jendeak ere badugu atxetik atratzeko, bertzatetik arrisko hor dago, ez dakiku zeu nolako ondorio egutziko dituen egindako pasadatxoak, eta, bueno, horrelako egoera batean gaude, momentu batean non ez dakigu zuzen zegertatuko den, baina alde batetik nahi dugu gozatu, bertzatetik badakigu arrisku handia badagoela, eta ez dakigu noraino iritsiko gara, baina, bueno, hortan gaude momentuz. Eta zuk ze iritzi duzu? Nola? Ze iritzi duzu honen aurrean? Bezer, zenbait gauz onartezina direla, adibidez, Mallorcan gertatzen ari dena, milaka, ikasle arateraman, jakinez gainera, bueno, horreko ikasketa bidaioiek direla, bueno, pues, bertze mota bateko bidaiak, ez? Ez prezizki kulturalizatzeko eta ikasteko eta, baizik eta bertze gize ongi pasteko. Eta, karo, hoi ezin da denen gainetik jarri, horrek ere muga behar ditu ikusiz, gainera, gaixotasuna edo hemen dagoen dagoena, ez dagoen kontrolatu oraindik, eta badaude hainbertze arazo, hainbertze galdera, hainbertze ikerketa egin beharrak zer gertatu den hemen jakiteko, eta bizkitartea, bueno, pues negozioatik bizi direna, pues nahi duten negozio hortaik, nahi duten guztia atera. Eta ezin daiteke, edo behar da izen zuhurtzia, eta zuhurtzia jokatu, edo bertzen zuten duzu dena negozioen esku, eta, bueno, gertatzen dena gero ondoko egunean, denen artean ordainduko ditugu, eta gehien bat hor lanean, ospitaletan eta ari direnak ordaindu beharko dute. Ni uste dut hor, seriotasun gehiago behar dela, izan dena baino gehiago, ez? Adibidez, aste buruntengo izeko bosterditan, idetzaren itzen eta kristu musika entzuten nuen, ez egin ondiz etorren ere. Baina, bueno, erte dizuzu, izeko bosterdia baino lehen ere, ongi pasteko orduaia izan da demora pileka, ez?
Bueno, ezin erra zer dakigun, ez? Baina kezka badugula bai. Bueno, eta beste gai bat, ez? Igual normalagoa edo iparraldeko hauteskundeak adibidez. Ah, bai, bai, bueno, atzo izan ziren iparraldeko hauteskundeak eta, bueno, uste dut posteko arrazoi pilaka ditugula. Lehenengoa, bueno, abstentzio handia izan da, animeleko abstentzio izan da, baina hala eta guztiz ere ezker eta bertzaleko taldeak gora egin dute. Zifra absolutuetan ere gora egin dute, hoi atsegina da. Bertzaletik gehien deigarri egiten zaidanan eri da, hemen izaten dire inbertze politikari jakintzu, bueno, eta, bueno, pues azken etxeko eta ostatuko eztabaidetan ere dena dakitenek asko izaten dira, eta, bueno, pues beti ezkorrak izaten dira, ez hau ez dugu pastuko, hau ez dugu inen, hau ez dugu aldatuko, hau ez dakizet. Eta nik uste dut hau dela edozein gauz alda daitekela erakusten gaitun lehendabiziko irakaspena. Zeren eta denetan, kantoi guzietan, ezker eta bertzale diren jendeak bigarren indarra izan dira, ez? Orain arte, jaia, bueno, pues, saetxean hor gelditzen zen indar bateko jendeak, bueno, pues, orain sartu dire, eta, bueno, pues, Hendaiakoa irabazi dute, eta bestetan bigarren indar izan dire, eta baloteo, azkeneko baloteo unten aritu dira. Horrek zerra nahi du? Pues, horrek erra nahi du, moldatzen bazara gure gizartean gauzak ongi egiten, helburu zintzo sozial batzuk lantzen, edo zen gauz lortu dezakezule. Gauzak ez dire erabakiak, bueno, badakigu kapitalak eta bere ideiak eta bere bitartekoak indarra handia dutela, hori argi dugu, baina bertzegiz ere lan egiten bada, zuhurtasun ezari balin bagara, gure hizkuntza, gure kultura babesten balin badugu eta hor jartzen balin baditugu indarrak, dena posible da eta gainera, nik uste dut ezker eta bertzale da etorkizuneko ideologia, etorkizuneko gizarte harremana irakusten gaituena, ez? Ezken finean, bueno, zeintzuk dire hor defendatzen diren ideia, pues, auzolana, denen artean lan egitea, badaude bertze zenbait gai ere, bueno, pues, hizkuntza, kultura, gauzoie denak, eta karo, gauzoie denak lantzen badituzu, eta zurea diren gauzak lantzen badituzu, pues egiten alduzu, bueno, betxaiak, etxaiak eta gehien bat, frantziarrak asounten bestetan espainiarrak, no, animeleko indarra dute, animeleko bitartekoak dituzte, baina gauza bat ez dute ideologiarik, eta gainera, beraien kezka nagusia izaten da beti Madril edo Parisen morroi izatea. Eta, bueno, morroi izateko, ni behintzat ez nahi sortu horretarako, ez? Eta ni uste dut ere gure tartena inbertze jendez dela horretarako sortua, eta hor gabiltza, baina ez gara Madrilko eta Parisko morro izan nahi, eta guk geuk antolatu behar dugu gure bizimodua. Eta hori da, printzipalena eta horren atzetik, hor programa bat osoa daukazu aurrean, ez? Horrekin bakarrik. Ez kar, horre ikusten duzu, inbertze jende gauzak erten eta historia aztertzen ez da izan, baina ez dut inolako alternatibarik, zertaz? Kapitalaren menpe bizi direlako eta horretarako horren defensa egiten dutelako. Baina, karo, hortan gelditzen zara, erdibidean gelditzen zara, zeren gatik, ze etorkizun eskaintzen duzu orain arte bezala, gutxi batzu listoak, abilak ez da gizar direla, eta nola hauteskundeak irabazten dituzten, beraiek dire, eta gizarte osoa jartzen da hoien mesedetarako, hoien negozioa babesteko, horlako gauzak egiteko, ez? Eta, bueno, pues hor badago hor aldaketa bat egiten ari dena, eta nik uste dut begira lenguan entzuten nion Arnaldori ere eraten zuela, azkeneko ez dut bosei hauteskundeetan, ego Euskal Herrian, beti ezkerra bertzalea, ezker eta bertzale ziren indarrak, guiti egin dute. Aldaketa badoa, aldiero hildo beretik doa edo bide berdinean doa, ez? Eta, bueno, oso importantea, eta, karo, iparraldean ere horrelako zerbait gertatzen ari balin bada, erran behar dugu, gu herri bezala, gu jende demokrata bezala, gu jende soziala bezala, aurrera egiten ari garela, eta etorkizuna, bueno, hor daukagula, eta gainera gure gizarteak eskatzen digula, eta konpromisoa daukagu gure izan behar dugu, dene biztanle guztio gure gizartearekin, gure ondasuna, gure jakinduria, gure konpromisoa, horiek denak, nola baitere, lantzeko elkarterrekin, eta indartzeko eta bultzatzeko.
Gutxitan etortzen zara hain pozik albiste honekin, eh? Bai, egiez pozik nago, eta pozik nago ere, zeren gatik ikusi izan dut aukera, informazio bizket eskuratzeko, Arbonan gertatzen ari dena. Badago, pentze handi bat, saldu nahi dut duela, aberaz batek erosi nahi duela, txaletak eta egiteko, ez? Eta horko sindikatu agrarioak, ari dire borrokan buru belarri gainera hartu egin dutean daude itxialdi batean, nabait ere, zeren gatik gure lurrak gu bizitzeko behar ditugu ez naski aberatzen bizioak edo ordaintzeko, ez? Eta, bueno, pues, oso importantea da horrelako mobilizazio eta horrelako reflexioa edo ausnarketaren ondotik horrelako gauzak egitea. Askoz ere, jendea pentsatzen ari dira behin urrunago doaz, eta ari diren nolapait ere bidea egiten eta bidea erakusten bertzei ere. Bueno, pues, horrelako ekintzak badauden lekuan horrelako eztabaida sortzen diren ere mutan, uste dut, bueno, pues, guretzat irakaspen handi bat eta aurrera pausoak egiteko aukera haunitz eskaintzen dizkigu. Sinestarazten gaitu, posible dela aurrera egitea eta gauzak aldatzea. Eta adibidez, argiaren kontuarekin? Pues, hor, claro, gizarte honetan zer pasten da, pues, hasten erten atzuna, edo auzolana, elkarlana, solidaritatea edo lantzen duzu, edo negoziora zoaz. Baina negozioa, ez da negozioa nio solistoa nahizelakotz. Negozioa da, nik zurik entzendatzutelakotz. Erraen dut, claro, bertzeik enduta egiten dire hemen negozioak, eta zer pasten da orain? Pues hori pasten da argiarekin. Argia garestitu eginda. Zertaz? Inork ez daki. Zeren eta Iberdrola, eta bertzea zein da, bi handiak, bueno, ez zaitu horrik orain. Horiek izan dituzte 3.000 milioi etekin 19. 3.000 milioi. Zu papera eta lapitza hartu behar du nik, eta inbertze suma egin behar ditu jakiteko, zenbat edo zer izan daiteken horrelako gauzat. Eta hori etortzen dira, eta, ahi ba, eikotzen dute hori. Ze pasten da, ez adute etekinik, ez adute, edo galeretan edo dire, ez? Etekina badituzte, kristoinak, zertak egu behar dute. Jeitxi, eguneko, 80 beharko zuten jeitxi. Gutxienez, eguneko 80. Eta gobernuak zerga berezi bat antolatu, hoi dirutza hoi kentzeko. Baina zertaz, lehen horiek ziren publikoak. Aznarre bere lagunei oparitu ziren. Eta horren ondorioz da, horrei dagoena, bereiek dagoetan, baina orduan erten zuten. Bai, ezke, kompetentzia, lehiakortasuna balin badago, ez dago problemik, asko zobi izango da, zeren gatik elkarren artean arituko badire klientela bilen, bezeroen bilen, orduan merketu egingo dira. Eta guztien dugu, ados jartzen dira. Eta sanse jodio. Nola onar daiteke herrialdi batean, olako etekinak izetia bi enpresa eta orain dik oien prezioa igotzea. Zertako igotzen dute? Guri gehiago kentzeko eta berei gehiago izateko baina. Eskiunek ez du, gero kusten duzu hor, ministroiak denek hor sartzen direla lanean olako enpresetan, bueno, lanean edo, horko nomina batean sartzen direla, ez? Eta olako gauzak ikusten dituzu. Eske, lotxagarria da eta horrelako gauzen aurrean, egin beharrean denak hor bere kristuin indarra aldatzeko eta horrelako gauza gertatu ez daitezen, hor galditzen duen gara erdi bidean. Gehien bat, zenbaitzuk, ezkertiar, ertzaleak eta mugitzen dire munduntan horren kontra, baina gero, bertzea honitz, soetik hasite denak hor nahi dute atxikiren bat egin eta gero, lotxagabe jokatu. Zerengatik, lotxagabe aritzea da, hainbertze, diru, irabazten ari diren enpresak oraindik ere beraien salmenten prezioa igotzea. Horrek ez du ez buruik, ez belarrik, ez deus ere, deus ere horre. Hoi ezin dugu guk inondik ere ulertu. Nola ulertuko dugu guk hainbertzeien de gainera lehendabiziko lehen gaia da hoi bizitzeko. Eta argirik gabe gaurko gunean ja, kasik ez duzu deus egiten al. Eta horrela gabiltza, eta karo, lotxagarria da hoi gertatzen ari dena, eta ez egin nola, baina, bueno, hasi behar dugu berriz ere pausoak eman beharko ditu urrengo hauteskundetan, eta bai ere kalera irtera guzietan, erraten, ez du, hemen ze gertatzen ari da, bidez ez du. Iberdrola, Lemoizkoa, nola gelditu zen,
Guk ordaintzen dugu, errezibuan badago porzentai bat, ba omen dago, nik ez dut duzu lertzen, eh? Da omen dago, lemoiz ordaintzeko diru bat non guk ordaintzen dugu. Gero, orai berriz gobernuak erosi egin du, osea, lehenik ordaindu denen artean. Eta orai, gobernuak, Euskal Autonomiko gobernuak, ordaindu egiten du eta erosten du berriz angelitzen diren zaborrak eta angelitzen den eremu zimentuzko eremu ikeragarri hura. Bi aldiz gu ordaintzen Iberdrolari, baina gu zertako sortua gara, edo bizitzeko eta disfrutatzeko edo elkarmaitatzeko edo Iberdrola handi egiteko. Pues nahi gaituzte guri bakar-bakarrik Iberdrola handi egiteko. Eta karo, horrengatik, ni uste dut, importantea dela alde guztietan aldarrikatzea horrela ezin dugula segitu gauzak aldatu egin behar direla eta bueno, lapurtzera beste leku betera doazile. Bueno, inoraterez, beste leku beterare gaten badire kaltea pairatu beharko dutenak izango dira eta horiek inori guk ez diolako. Eta bueno, bestalde ez, noaingo bataiaren arira ere omenaldia edo... Bai, hemen ere gauz bitxia gertatzen dira. Hemen, bueno, pues, getzera agertu ziren larun batean, bueno, lehenik bazeuden urtero, oroimenez, ospakizun txiki bat egiten zutena hor, nire askotan egon izan naiz, legetzen, bueno, pues, gugora ekarriz hor normalean Nafarri gertatzen zaiguna, gehien gertatzen zaiguna da, galdu genituen batalleen, ez da, oroimena edo. Eta hor hola gertatu zen, gertatzen zen urtero, eta, bueno, pues, konzejuai, nolapait ere, jakin arazten zioten, bueno, pues, beraien lurretara joango ginela, eta, bueno, pues, jakiteko, ez, informatu egiten genien. Baina, azkeneko urtean, tor dire bosekoak, eta jarri dute, gantziren, gobernu zibilera, baimena eskatzera, eta nola, kalo, gobernu zibilean, etzegoen, guria betikoa zen, pues, bueno, pues, gobernuak eman die baimena. Eta, bueno, pues, betiko hauek zer nahi dute olakoetan, pues, eskandaloa antolatu, ez? Baina, zer dago horren atzean? Pues, horren atzean ere badago interpretazio bat, zer nahi dugun, edo zer garen eta zer nahi dugun. Eta zer gara? Pues, gu gara euskaldun batzuk, gu gara herri bat, gutxienez, 500 urteko historia daukana. Zeren eta, horrei dela, 500 urte galdu zuen bere independentzia. Eta getzekoa izan zen momentu importante bat galera horretan. Eta, bueno, pues hoy nahi dugu gogoratu eta nahi dugu nola baitere konturatu eta kontuarazi Nafarroa administrazio desberdin bat izan zela, eta zoi bakarri kultura desberdin bat, hizkuntza desberdin bat, hizkuntza markatzen du gehien bat, hizkuntza desberdin bat, eta hori denak hor izan ditugula. Eta, bueno, pues horiek ere, berreskuratu nahi dugula. Zerengatik guk usten dugu asko zere, aberatxo bizizu, komunalak. Komunalak ziren herrietan bizitzeko, denei eskaintzen ziren bizitzeko modua. Bazen lurra landatzeko eta jateko, bazen egurra sua egiteko, bazen egurra ere, bueno, pues horkak egiteko eta horrelako gauzak, eta gero bazen belarra animaleak elikatzeko, ez? Bazen dena, eta hori denena zen. Eta hori denen artean kudeatzen zen, eta denek aprobetsatzen zuten hori. Pues, gizarte hori nahi dugu guk, baina getzen atzean, eta horai, badaude batzuk Madrilko menpe nahi dutenak, eta Madrilko menpe Madrilek ematen dizkio Gipuzkoa batzuk, eta horiek erotzen dire Madrilek tartean, bueno, pues hor dugu denen, horien denen jefea izan daitekena del burgo. Aztak ere guziak erraten, hemen itzela gertatu, bertzietzelan gertatu, bere erazua ez da, bere erazua da, fasan egin zuena, zein egun milioi pesta nahi behitzituzten hortik lekuarazi, orai ere azkeneko faktura huetan izan duten diru, PP-ek duen dirutza hortan ere agertzen da bere izena, habe nahi dute, estatu bat non beraiek agintzen duten eta beraiek lortu dezazketen etekin guziak, probetxo guziak, ez? Eta, bueno, pues hor dago tartean hemen dagoen, hor dago alde batetik euskalduntasuna gure sozial ikuspuntua dugun jendeak eta beraien nahi dutena da, dirua beraien zat, beraiek aprobetsatu, beraiek ebatzi, beraiek erabili
Eta bi gizarte mota, nolabait ere, borrokan daude beti hemen, ez? Eta, bueno, pues, getzekoan ere hori agertu da, pues, orai, inoiz, Nafarroko historiaz kezkatu ez direnak. Nena, bostaxola zaiena hori, norri, aizola zerbiten dako. Da, errateko Madrilko morroia garela. Zerengatik, gaurko egunean, badago proposamen bat, hemen gero eta gehiago aldarrikapen bat agertzen dena, da, Nafarrek erabaki dezatera zer izan nahi duten. Eta hoi ezin da posible. Horrein txen zuten nuen irratian nunetel duen izelek, erten zuela suekoak. Ez dela posible hoi egitea. Bueno, pues zertaz ez da posible. Baina noiztik edo nork errandu guk deus ez dugula edabakitzen. Nola antolatu nahi dugun, nola bizi nahi dugun, ze harremanak mantendu nahi ditugun gure ingurukoekin eta gure inguru giruarekin. Pues hoi edenak hor ditugu, horzeak, joer, gaiak atartzen dire bilbilian eta hauniz, zerengatik, errealitatea da dena. Eta errealitate honetan, gehien bat nerik eskatzen dagoena da, hainbertze ondasun izaki eta hainbertze miserie tartea. Erren dut, hainbertze ondasun bat daude, guazin hasik eskatzen, eta guazin hasi pensatzen nola ondasun hori dena denen artean banatu, eta denek zoriontsu izateko aukera eskaini. Eta horrein, ondasunak aipatu dituzula, askotan ez hitz egiten duzu ere, Elizak bere ganatu dituen ondasunetaz. Ezke hemen Lapur taldea kanto agertzen dira alde guztietan, eta gero badago bertze Lapur talde bat. Eta egiz eta xuxen erraten dut Lapur talde bat, eta Lapur talde hoi deitzen da gaur Iruñeko artzapezpikoa. Eta artzapezpikoa zertaz? Bueno, pues Elizak hor daude. Norenak dira? Jendenak, herri hortako jendenak, zertaz? Beraiek eraiki dituzte, beraiek konpondu dituzte, beraiek babestu dituzte. Norenak izango dire beraienak? Gainera, joder, el pueblo de Dios erten baitute, jangoikoaren herria direla beraiek, beraiek kudeatuko dituzte, edo bezaz, jende guztien artean kudeatu beharko dira. Ez que gainera, ez dire bakarrik Elizak. Dire, hainbertze ondasun, artzapezpikoak bere izenean jarri dituenak. Idelekuek, frontoiak, etxeak, ikuluak, mendiak, komunalak, denetaik badago. Bizazu, Sevillako giralda, 30 euro truke, Sevillako kardinalarena da. Osea, nahi bali medu dinamita patu, nahi bali medu saldu. Nahi duen egin dezake, zertaz? Bueno, pues frankismo denboran, eta nola baitere Eliza biltzeko, egine zuen, atrazuen lege bat, non erregistratu egin zitezken ondasunak, artzapezpikoak erraten balin bat zuen, bereak zirela. Eta, karo, artzapezpikoak errantzuen, karo, non dikez, gainera diruekin hauek, bertze baino gehiago mozkortzen dira. Eta horrela dago, eta Nafarroan ez da, milaka, ondasun ditu Elizak bere ganatuak bakar-bakarrik baimen bat eman ziolako txaznarrek erranez non beraiek fedatario izan zirela. Fedea ematen altzutela gauzoie berea zirela, baina inolako dokumentaziorik inolako deusik gabe. Eta karo, soek eta badirudi eta Podemosek ere erantzutela inondik ere, bueno, pues hauteskunde kampainan hoi berreskuratu behar zirela ondasun horiek. Baina, gara, horrei atra dute lege bat, baina lege hortan erten dute, baietz, horiek herrienak direla, baina, bueno, herri bakotxeak konpondu dezala fera. Eta, gara, zerren edo horre, kontaju txiki bate behar dut horrei, pleituetan Madrilen ibili, ermitazar bat eskuratzeko, ez? Ez dute, eman beharrian errestasunak, estatua beharko zuen egin gobernoa, beraiek egin dute salsa, beraiek egin dute kaka, hoi? Beraiek konpondu dezatela, eta beraiek gainera lagundu dezatela badakita, dena trampata gezurra da, baina gezurra daitekena da, nola demonios politikak aurrera egiten duen, non eta ikusten dugun, bueno, pues gezurren gainean oinarritzen direla inbertze gauz. Porque hau dena gezurren gainean orden antolatu da. Norbait heldu bada zure txera, eta basten du oio bat, meka, erriguzie deitzen duzu, oiukatzen duzu, oioi berreskuratzeko ez, eta hemen idelekuek. Zertako demonio nahi du idetzia Elizak? Zertako, arbolak, aurko egunean ez da egurrik egiten. Bueno, baina bestena zer hor ditu epaitzak hor daude nahi bali medu egurra egin edo
Baina hemen gauza bat da argi eta garbi ere dut. Hemen podoria nik agintzen dut niretako eta nire mesedetarako. Eta bertzik ez badago jangoikoa sartzen dut tartean, argudiatzeko edo. Bertzik ez botatzen dut, orain dela 500 urteko historia aldatu egiten dut edo. Baina zenbat lan badugu, bueno, gazteok erran behar nuen, bueno, duzuen gauza konpontzeko zeren. Eta, bueno, pues, badaude hemen akarsik eragarriak. Urteetan eta mendetan zehar pilatuak izan direnak. Bueno, zu hor jarraitzen duzu, saiatzen aldatzen. Tarteka eta hemen bezalako aukerak eskaintzen dizkidaten lekutan ez naiz isiltzen. Bueno, eta beste gai bat ez, nolabait terrorismoaren biktimen egindako omenaldi edo oroimen. Azkenean nolabait ere aurrera pauso bat eman da, bueno, onartzen, hemen izan zela bertze represio bat eta hemen izan zela bertze eskubideen xauketa bat indarkeriaren bitartez egin zena, ez? Eta, bueno, denek bagenekien gauza garrola zirela. Batzuk erraten zuten ezetz, interesatzen zitzaielako. Bertze batzuk, bertze aldera begiratzen zuten, eta bertze batzuk, ez zuten loik egiten zeren gati, bazekiten zer gauzak eginez dituzten. Eta hor, Nafarroan, uste dut, nolabait ere, unen simboloa edo izan daitekela Mikel Zabalza. Nola hartu, nola torturatu, nola hil zuten, eta gainera inoiz ez diote terrorismoaren biktima izendatu. Eta, bueno, Kristoinak eta bi gertatu zitzizkan, eta, bueno, pues hori izan zen, ez? Eta, bueno, geroztik ere izan ditu, bueno, eta lehenagotik ere inbertze kasu, denek bagenekien, eta inork ez zuen Guardia Zibilen esku erori nahi jakinen gainean geundelako zenolako harrera egiten ziguten. Eta, bueno, hoi dena hori izan dugu, eta, bueno, nolapait ere hori zerbait mugitziare ezagutxi, zerren gatik ematen diren pausoak nahiz, bueno, lehenbizikoak izaten dire zailenak, eta espero dugu, eta niko guan daukatere, hau baino lehentxago, Mikel Zabaltzen baino lehentxago, Agirre horkoa sakanako zinegotzia zena Arbizunez Bertzerrian. Zaitoriko izena. Eta, nola gabai, kotxean zijoan, tirokatu zuten eta hartxe garbitu zuten. Eta horrelako inbertze, jende Donestebeko bordatxo festa sala handi hartan, berdin ere, Guardia Zibil batek bi gazte ultzamar garbitu zituen horrere, bueno, pues horrela inbertze kasu izan dira, eta, bueno, hoi edenak estali nahi zituzten, ez? Bueno, berriz ere, ikusten dugu, betiko borrokan, ez, gertatua, dagoena eta kontatzen aldena edo kontatu nahi dutena. Bi filosofia edo jarrera horien artean, hor behar dugu aukeratu, beti egia, eta gaurko gunean aratu dute, hemen jende asko sufritu du, denek sufritu dugu asko, baina zenbaitzuk badute ideia eta nahia, konponbide bat bilatzeko eta hau argitzeko, zea gertatu zen argitzeko, eta aurrera egiteko, ez? Eta horren kontra daude buru belarri, gehien bat asko, biktima asko, zeren gati, bueno, etekin handia dituzte, gauzoie babesten, eta bertzaldetik, bueno, horrein arte egia izan edo ez izan, gauza bat egia izan edo ez izan, berdin zitzaien, non eta beraien onerako erabiltzen da zuten, berdin zitzaien gainerako guzia, eta, bueno, hori, badirudi pixkanaka gainditzen ari garela. Eta, bueno, horrekin konten aurrera pausoak ematen ditugulako, eta gainera ez zoi bakarrik asko eta asko gehiago emango ditugulako. Gaur positibo zaude. Bueno, ba, askotan ere, baina, bueno, eske goizea hain da ederra nola piten nire kutsatu egin hau. Normalean albistean nahiko txarrak izaten dira, baina gaur. Bueno, depeditzen dure zen olako aldetik begiratzen duzun. Askotan ere gauza berdina batzuin deko, bakizua, botila edo erdi betea edo berdi utza izaten dela, eta bueno. Bai, ala da. Eta ez dakit, ba, beste gairen bat duzun edo bururatzen zaizun komentatzeko beste zerbait. Ez dut gogoan, hola, bueno, inbertze gauz gertatzen dira, inbertze, bueno, baina, bueno, segituko dugu, izein dugu aukera segitzeko hainbertze gauzei buruz ez da baidatzen, baina importantea dena, nik uste du da, gizarte hau hobetzen aldela, beti buruan izan behar dugun, gizarte hau hobetu daiteke, eta hortan saiatu behar dugu konfiantzaz, eta gehien bat,
Horei dela amar urte erraten bat zenien, iparraldeko jende, egoaldeko berdin, iparraldean, Hendaiako kantonamendua abertzaliek irabaziko zutela, errein zuten, ergela, tuntua zu, baina nola sinesten alditu zorrelako gauzak. Eta hortzen dago emaitzak, eta nire uste dut horiek zoriondu behar ditugula, zeren gatik zoriontzeko ere badago. Ba, hemen txutziko dugu, orduan. Bale, ederki. Abeste batean. Bale, segituko dugu gustara, bai. Zagun patxi, ba, abeste bat arte. Bale, aio. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Barainainen, ostegunean, bertso jaialdia izanen da arratsaldeko 7etan kulturguneko plazan. Amets Arzaius, Ainara Ieregi, Nerea Ibarzabal eta Josu Sanjurjo bertsolariak izanen dira. Eta sarrera, librea izanen da toki guztiak bete arte. Urrengo egunean gainera, ostiralean, 8etan eta Saatxi ikastetxeko patio estalian, Lostenan pasmariatxi kontzertua egonen da Musutruk, eta gainera, egun berean, baina 9etan hasita, Maite Iriartek kontzertu akustikoa eskainiko du Lakasona erretegian. Azkenik, larun batean, Bozes Navarrak taldeak jota kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8etan Saatxi ikastetxeko patioan. Mi luze, uda honetan euskaraz jolastu eta gozatzeko Iruñeko udalak proposatzen duen programa berria da. Mi luze, 3 eta 11 urte bitarteko adingabeei zuzenduta dago, eta familiendako lantegiak, eta jolas kooperatiboak eskainiko ditu uztailean eta abuztuan ziudadelan. Dagoeneko, zabalik dago epea antolatu diren 20 jarduera inguruan izena emateko telefono zeituta. Eta bakoitzak 3 euroko prezioa izanen du. Miluzeko programazioa 3 ataletan banatuta dago, familiendako lantegiak, itxaspeko bihotzak eta labirintoan erbestean. Familiendako lantegiak gurasoak eta aurrek euskaraz jolas egin alizateko baliabideak eta jarduerak proposatuko dituzte. Hala nola, jolasak, ipuinak, asmakizunak eta abestiak. Mi luze programako lantegi eta jarduera guztiak goizeko ordutegian eginen dira, 11etatik 12etara. Leku kopurua mugatua izanen da. Izen ematea egunez egun eginen da eta jardueraren bezpera arte edo tokiak bete arte egonen da zabalik. Parte hartzaile bakoitzak nahi adina egunetan izena eman dezake, baina kontuan izan da saio bakoitzaren proposamena berdina dela egunero. Aurrendako lantegien kasuan, bi helduk eman dezakete izena aur bakoitzeko, edo heldu bakarrak bi aurrekin. Eta horretaz gain, gai aldatuz, Iruñeko udala, Nafarroako Kutxa Fundazioa eta La Caixa Fundazioa elkarlanean aritu dira Nafarroako Autismoaren elkartearekin Mikel Urmen eta Iruñeko artistak zuzendutako Bullet entzun natura film laburraren proiektuan. Ekimenak modu atseginean erakutsi nahi du aniztasuna, sentsibilitate berezia eta autismoaren espektroko nahasmendua dutenek egunero topatzen dituzten zailtasunak. Film labur hau asteazkenean estreinatuko da Ciudadelan. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko, artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker horregoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.